Ongetorriak Luis Zubero Skill Parkera. Benetan dinotzuek, oso pozik gauz proiektu barri honen ateak zabaltzean. Kirola egiteko aukera berriak. Punta-puntako azpiegitura bati esker. Hainbeste urte lemoan bizita gero, herriko semetzat dugun Luis Zuberoren bizitzari aitortza. Jarduera eredugarriak balioan ipintzea beharrezkoa da. Alde batetik merezi dauen aitortza egiteko. Aurrerantzean, lemoako neska mutilek erreferentzia moduen izango zaituen euren ametsak lortzeko bidean. Izan kirolak lokoak edo ez, esfortzua eta apaltasuna lagun izan dadiela. Eskerrik asko. Eskerrik asko danari, etorritzari guztieri bebai. Hemen artegi asko ikusten duaz kanpoak esan gure lemoak abakarrik ez dituzala. Nire lagunek, Durangokoak, Riokoak edo Basaurikoak. Eskerrik asko danari. Lemoa txirrindulei elkartetik, eskerrak gura dugu zenor, Lemoak udala eta bai Bizkaiko foru aldundiari zirkuitu hau egiteko jarritako ahalegin esfortzu eta laguntza gaitik. Proiektu hau gure txirrindulari eskolako agendan egonda azken urteotan. Gaur inauguratzen den zirkuitu honek, espero daigun gure herrian eta ingeroen ziklismorako dauen zaletasuna handitzea eta zabaltzea. Eta azkenik eskerrak emon, bertar bat izan guzti hori, bereziki txirrindulari bai Zakarroitia, Orozpen, Maiu, Gerte, Gaston eta eskerrik asko.